Arratsalde on, zer moduz, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Badakizue ziur aski 2009garren urteko ikerkuntzako Euskadi Sariaren epaimahaiak bere gizarte zientziak eta humanitateak modalitatean, ohorezko ilondoko aitortza egin ziola aste hontan Antonio Beristain jaunaren lanari eta saria hainbat urtetan bere ikasle eta lankide izan den Jose Luis de la Cuesta jaunari eman ziola. Azken ostegunean de la Cuesta jaunarekin hizketan izan zen Karmele Aranburuk bere berrikerketa saioan, batipat, zorionak emateko, nola ez? Hauexek izan ziren ikerlari honen hitzak. Yo estoy muy contento de que un jurista como yo se sume a la lista de premios donde ya estaba Gurutz Jáuregui, también dedicado al derecho desde la perspectiva fundamentalmente del derecho constitucional y la ciencia política. Es un galardón que convoca el gobierno vasco y que tiene muchísimo prestigio, porque es un jurado independiente y son muchos los elementos que confluyen a ese prestigio. Sí. Y el nombre de las personalidades que forman parte ya del listado, la verdad es que es muy, muy importante y cuando en mi caso al menos me resulta un motivo de un gran honor y un orgullo. El Premio Euskadi lo que pretende es premiar una trayectoria universitaria, fundamentalmente fijándose en lo que es el plano de la investigación. Yo llevo 30 años investigando en la universidad, desde que comencé en el año 77, de la mano de Antonio Beristain, que falleció hace un mes y al que el jurado además le hace una mención especial. Y en mi trayectoria investigadora, habrá encontrado el jurado quizás determinados elementos que le han parecido de interés y que merecerían ser premiados, quizás el hecho de que me muevo en el ámbito internacional, algo que probablemente en el ámbito jurídico no es tan frecuente, por lo menos en el ámbito jurídico penal, etcétera, ¿no? Y el hecho de que algunos de mis trabajos han tenido su repercusión cuando he estado trabajando en torno a determinadas categorías, determinados conceptos, el concepto de resocialización, por ejemplo, etcétera. Son distintos elementos los que me imagino, porque yo no lo puedo saber, ¿no? Pero me imagino que han podido tener en cuenta a esos niveles. Porque ciertamente no, en mi caso no se puede decir que haya descubierto algo, que tenga alguna patente, como en ciencias o en tecnología, quizás es más fácil de destacar cuando se premia a alguien, ¿no? Esan beharra dago Jose Luis de la Cuesta jaunak Jakiunde Zientzia Arte eta Letren Akademiako kidea dela, eta akademia orain dela, bizpahiru urte sortu zuela Eusko Ikaskuntzak. Hari buruz arituko gara gaur hain zuzen ere. Prest bazaudete, has dezagun ba. Ongi etorriak emango dizkiogu Jesus Sugalderi, bera fisikari, kimikaria eta Jakiundeko kidea. Jesus, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko hementxe izateagatik. Ondo iruditzen bazaizu, aste hontan bertan ezagutu dugun albiste edo iragarpenarekin hasiko gea, hau da, 2009garren ikerkuntzako Euskadi Sariaren epaimahaiak, bere gizarte zientzak eta humanitateak modalitatean ohorezko ilondoko aitortza egin dio Antonio Beristain jaunaren lanari eta saria hainbat urtetan bere ikasle eta lankide izan den Jose Luis de la Cuesta jaunari eman dio. Jose Luis, Jakiundeko kidea, ez da? Jakiundeko kidea eta lagun ona gainera urtetatik ezagutzen duena eta ondo merezia duen saria da nire ustez gainera. Hori izan behar nizun, merezita beraz, Jakina, saria, ez da? bai. Hala eta guzti ez da, hala eta guztiz ere ez da bakarra, gero agian izango dugu, honi buruz hitz egiteko aukera zabalagota, eta aipatuko dizkizut, jakitunen artean zenbat sari banatu diren, ero jaso izan diren aurten, aurten iaz, 2009garren urtean hain justu. Zure ezagutua zenuen Antonio Beristain? Zeharka nik, Euskal Herriko Unibertsitatera etorri nintzenean bera uste dut ja erretiroa hartuta ero hartzekotan zegoen, eta orduan ez nuen aukerarik izan hura ezagutzeko. Gainera bera zuzenbide fakultatean egiten zuen lan, abokatua zen. Derechon zuzenbidean lizentziatua eta profesorea, eta ni kimikaria bai naiz. Nahiz eta alboko fakultatean izan gure lana nahikoa, ez dakit nola esan, ba, monjeek egite duten xamar antzerakoa da nor bere txokoan sartuta eta erlazio handirik, gero gutxienez oso esturik ez dugu izaten aldamenekoarekin. Eta gainera aldameneko fakultatea egon da ahalik eta gutxien izaten da oraindik. Baina bai, zeharka ezagutzen nuen jakina, zona handiko pertsona zen, oso ezaguna, eta behin edo behin uste dut gainera izan nuela aukera berarekin hola hitz egiteko. Beno, Jakiunderi buruz hitz egiten ari gara, zer da Jakiunde? Noiz eta nola sortu zen? Bueno, noiz badago egun bat sortu zena, eta hori Jakiundeko web orrialdean dago, baina zan egingo dut horia 2007garreneko urriaren 25ean, hain justu, Donostian, eratu egin zen Jakiunde, hori izan zen, eguna, non Jakiunderi ia, ba, batailotza eman zitzaion. Eusko Ikaskuntzaren ekimen bat izan zen hau, Eusko Ikaskuntzaren eraginez, eta euskal hizkuntza eta kulturak finkatuta dauden lurraldeetan akademia bat izateko, edukitzeko beharra ikusi zen, eta unibertsitate guztien laguntzaz, zientziak, arteak eta letrak, sustatu eta zabalduko egingo zituen akademia bat eratu egin zen, zeini Jakiunde izena eman zitzaion. Eta akademikooi, ba, eman ziguten jakitunok izena, jakitunak. Jakitunak. Halaxe da Jakiunde, eta halaxe dirau egun hartatik hona. Baina zergatik erabaki zuen Eusko Ikaskuntzak, ba, Jakiunde sortzea, behar baten premia edo? Beharran itxura denez, Eusko Ikaskuntzak hala ikusi zuen. Alboko herrietan eta nazioetan ere bai akademiak egon badaude, gurea gainera esan beharra dago oso dela gaztea, 3 urte oraindikan ez ditu, lehen esan duen dataren arabera 2 urte eskas ditu, eta jakinean hartu beharra dago, hainbat, ospe handiko eta tradizio handiko akademia europearrak berrehun, hirurehun urtetik gorakoak direla. Beraz, gurea jaio berri berria da. Akademiaren beharra, hausnartu egin zuen Eusko Ikaskuntzak, ba, egunero zurrunbiloetik kanpo, nonbait hausnarketa eta pentsatu egin behar zela sakonago, eta soziuz, batez ere hori importantea, soziuz, zer izan daitekeen gaur egunean, bueno, zer den gaur egunean gure gizartea eta zer izan daitekeen hemendik aurrera. Edo hemendik hainbat urtetara. Eta hori baino alegia importanteagoa da, hausnartu egin behar dela, eta baita ere erabaki jakina, zer egin daitekeen gaur, lehen ikusitako, gomututako, gizarte hori eta, zer izan hori izateko gaur zer egin daitekeen, zer egin gaur hara iritsi gaitezen. Hortarako, egunean eguneango zurrunbilotik at egin behar da hausnarketa. Eta hortarako akademiak dira, hala dira Europan, hala dira Estatu Batuetan, hala dira Asian, hala izan dira urte askoan lekurik aproposenak hori gauzatzeko. Eta hori dela eta Eusko Ikaskuntzak ekimena hartu zuen akademia sortzeko eta egiteko. Azken helburua, zein izango da? Gura, kideek, ba, elkarrekin hausnartzea, beraz, iritziak ematea? Izan ere, bada hori, eta zeregina akademiarena, jakiunderena, lehenengo eta bigarren uste dut ja, izan genuen bileretatik, plenoetatik atera egin zela, ez? Horla, hitzen borobilan esan da, hitz borobilekin esan da, ba, zientzia, arteak eta letrak sustatu eta zabaldu. Kalitatean oinarrituz eta bikaintasuna bilatuz. Hori izango litzateke helburua. Hausnarketa analisi eta diagnostikorako kalitate goreneko aholkularitza erakundea izan. Hori da izaera, zer izan behar duen akademia. Eta zientzia, arte eta letren komunitateetan eta baita gizarte osoan ere, biak agertu eta azaldu. Hori izango litzateke akademiaren zeregin berezia, prezisoa, hain justu. Eta horrekin batera baloreak, ez da? Baloreak jakina baditugu, baina baloreak akademienak, horiek ez dira atzo gauekoak, esan dizut lehen hain badirela akademiak ia 200 urtetik gora dituztenak. Eta ez da asko hausnartu behar, konturatzeko, balore importanteenak akademia batenak direla lehenengo, esklusiboki izaera intelektualak eta akademikoak markatu behar dituela honen jarduerak, ezta? Gero, nonbaitetik ere egiatasuna eta kalitate exigentzien mendekoak izan behar direla, bai bertan dauden jakitunak eta baita akademiak egiten dituen jarduerak. Berrikuntza eta espiritu kritikoak gidatuz noski, eta hausnarketa sakonetan oinarrituta, momentuko tendentzia eta presioen gaindi. Hau importantea da, lehen esan dizudan eguneroko zurrunbilotik, eguneango zurrunbilo hortatik puxkat at egon eta handik hausnartu eta ikusi zer den eta zer izan daitekeen. Jakina, jakiunde euskera errotua dagoen lurraldeetako akademia denez, euskararen erabilerari eta sustapenari ere atentzio berezia eman behar dio. Eta hala egiten dihardu. Ea, nola estrukturatua esate baterako, akademia hau lehendakari bat du, Pedro Miguel Echenique, eta gaurko lehendakaria, eta ze beste. Ez, akademiaren estruktura, arkitektura, oraingoz sinplea nahikoa da. Alde batetik akademia hau ez delako akademia handia, gu ez gara jende asko, 45 jakitun baino ez dauka. Txikia beraz. Eta gaur egun duen estruktura da, presidentea da, akademiaren buru, Pedro Miguel Echenique doktorea, fisikari ospetsua da hain zuzen ere kargu hau duena, eta gero beraren inguruan, ero bera berari aholkuak emateko du mahaia, guk esaten dioguna mahai bat, eta mahai hortan, daude 6 jakitun, oso oker ez banago, sei ero zazpi, gero du diruzain bat, idazkari bat eta idazkari teknikoa. Eta hori izango litzateke, ero, bueno, hori da, ez litzateke baizik eta hori da jakiunderen, agintaritza, gaur eguneko agintaritza. Zeintzuk osatzen dute? Jakiunde, hainbat disiplinetan ospetsuak diren pertsonak, ez da? Bai, bueno, 45ak, hola aipatzea banan-banan nahikoa zea izango litzateke, baina besteak beste Bernardo Atxaga daukagu, Maria Baio esate baterako, lehen zuk aipatu duzun Jose Luis de la Cuesta, Bill Douglas, William Douglas ere, euskal diasporaren, zea, ikertzaile eta jakituna. Bestea beste Javier Etxeberria dago, Pedro Miguel Echenique lehen aipatu dizudan bezala, Esther Ferrer, Jose Antonio Garrido, Jan Arixelar, azkenengo ampliazioan, sartu izan dena, Maite Lafourcade, Maria Landa, Donostiarrak ondo ezagutzen duten Xabier Lete ere bai, Jon Markaide, ez da hain ezaguna, baina astrofisiko oso ospetsua da, Valentziako Unibertsitatean egiten du lan, baina bere izatez Elgetakoa baita. Luis de Pablo, Jose Ramon Recalde, Miguel Sánchez Ostiz, Jose María Setién, Inma Sara, Javier Tejada, eta gero, esate baterako, ez dut uste hau Montxo Armendariz ere. Montxo Armendariz ere bada, bai, jakina, Itziar Ayestaran, Jose María Asua, Juan Colmenero, Felix Goñi, eta gero errektoreak ere bai. Hemen gaude, ero daude, Bai, Euskal Herrian da, Euskal Herriko Unibertsitateko 7 errektore. 7 errektore. Denak Euskal Herrikoak ez dira, UNEDekoa ere badago, eta jakituna da, eta bileretara etortzen da gainera, parte hartzen du gainera nahiko maiz. Eta beste sei unibertsitateko, Euskal Herrian dauden sei unibertsitateko errektoreak jakitunak dira. Zein izan da unibertsitateen papera edo rola akademia honen sortzean? Lehenengo lotura egitea. Akademia mundu akademiarekin du <laughs> lotura eta zerikusia. Eta akademiaren nonbait nola esan, erakunderik gorena unibertsitatea bera da. Eta orduan lotura hori inoiz ere galdu ez dadin lotura akademia gorenarekin ere oso garrantzitsua da. Eta gero bestaldetik ere, errektoreak han izan da jakiunderi ematen dio gaitasuna eta bideratu egiten dio gainera unibertsitateak jakiundek berak bere dituen helburuak egiteko, egin ahal izateko, koordinazio lana erraztea. Oso importantea da beraz horiek egon daitezenan, lan bera ez dezagun egin herri hontan bost pertsona diferente ero bost erakunde diferente. Koordinazio lana hori oso da beraz importantea. Esaten duzue, Europako akademien eredu aurreratuenetan oinarriturik dagoela Jakiunde, zergatik esaten duzu hori? Bueno, lehenengo eta behin akademiaren tradizio oso importantea da ikastea. Eta zerbait egiten denean oso da importantea jakitea, ikastea zer egin den lehenago horri buruz. Eta akademia ez da gauerdiko kontu bat, ez da atzo gauerdiko kontuan jakina, eta orduan guk egin duguna da, akademiaren estruktura egin baino lehenago ikusi eta ikasi nola egin izan diren orain arte, dauden akademiak, ero martxan dauden akademia, importanteenak eta baita ere dinamikoenak, eta hortan hain zuzen ere oinarritu egin dugu gure estruktura eta gure egin betebeharrak batez ere. Konkretuki zeintzuk hartu zenituzten, erreferentzia bezala edo? Norvegiako akademia izan da importantea, iaz izan genuen hemen Donostian bertako presidentea eta arek asko erakutsi egin zigun, eta gero hartu ditugu beste hainbat irizpide eta baita ere, idea batzuk bai Eskoziako akademiatik, eta noski ezin dugu ere ahaztu, akademia alemanak ere, Leopoldina Akademia, Akademia Frantsesa eta Royal Society britanikoa ere oso garrantzitsuak izan dira guk egin dugun, bai, estudioan guk gero gurea egiteko. Azken finean, beste herrialdeekin ere maila batean izateko, ezta? Bueno. Maila. Maila Guk hiru urte. Maila berean, zaila izango da, baina. Bueno, bai, denbora kontu ere bada, ez dugu esan behar oraindik guk 300 urte igaro behar ditugunik, besteen maila hartu ahal izateko, baina desde luego 3 urtetan ezin gara iritsi orain Leopoldina Akademiak 300 urtean, hartu duen tradizioa eta ospera, ez da? Bai, baina, beno, pertsona ospetsuak ere dauzkazue zuek, eta, beno, lehenago ere aipatu ditugu, sareen kontua, zer nolako sareak dituzten, jakitunek hemen Jakiunde akademian, ez da? Bai, sareak eta sariak ere bai, lehen esan dizuet, bi mila garren, osea, 2009garren urtean esate baterako, bueno, gure, diruzainari Sixto Jimenezi eman zaio, hemen jartzen du premio a la trayectoria profesional, hau Nafarroako gobernuak ematen duen sari bat da, Maria Bai hori, Espainiako Premio Nacional de Música, 2009garren urtekoa eman diote, Javier Tejadari eman diote Premio Nacional de Investigación, Espainiako Premio Nacional de Investigación deritzana, Xabier Leteri Euskadiko Literatur saria, nahiko ezaguna izan zen gure Donostian gainera hain zuzen ere eman ziotenean hau, Luis de Pablori, Premio Iberoamericano de la Música, 2009garren urtean eman zioten ere bai, Pedro Miguel Echenique, Belgikako Akademiako kide egin dute, Montxo Armendarizi, lehen aipatu dugu ere bai Montxo Armendariz, 2009garren urtean eman diote, Manuel Lekuona saria Eusko Ikaskuntzak ematen duena hain justu. Besteak beste badira beste batzuk, baina nik uste dut hau curriculum ikaragarria dela, ez. Esther Ferrerrek ere, Estherrek sariren bat jaso zuen, ez dakit, hurrengo urtean edo 2 urte, ba, 2009garren urtean izan bazen, ez dut nik hemen apuntatuta. Agian Ez dut izan zen agian 2008an izan zen. 2008koak ez ditut ekarri zen, eta oraindik zerrenda luzeagoa baita. Bueno. Eta agian urte, osea, ordu osoa emango genuke haiek irakurtzen. Ondo da, Nik hola, perla gisa ekarri dut bakarrik, erakusteko gisa ekarri ditut hauek hona. Ondo da, hasteko eta beno, Bai. beste herrialdeekin maila batean izateko ez dakit oraintxe bertan, baina beno, urtetan zehar posible izango da seguru. Erakunde ideologizatua da, Jakiunde? Bueno, Ze uste? Ez borobilki gainera, zeren eta, nonbait, lehen esan dut gure baloreen artean lehenengoa da, hain justo, esklusiboki izaera intelektual eta akademikoak hartzen direla kontutan erakunde honen partaide izateko. Jakiunderen baloreik importanteenetariko bat, importanteena agian esango nuke nik da independentzia. Bai botere politikotik, eta bai, bueno, botere politikoekiko, eta baita botere ekonomikoekiko ere bai. Hortarako Jakiundek jakina bere presupuestoa garatu behar du, izateko baliabideak egiteko egin behar duena inolako estuazionik gabe, ez momentuko koiunturaren arabera, ez, zer, izango den presupuestoa horren arabera baizik, eta hortik aparte egon behar du beti Jakiunde. Eta gauzak, dauden moduan, Jakiundek, egin ditu bere lanak, hain zuzen ere ez bakarrik akademia beroi, baita ere bere baliabideak koiuntura politiko-ekonomikotik at egon dadin. Beraz, ideologizatua ez dut uste. Ideologiak badaude, baina ideologia denak. Ideologiak egon behar dute. Gu ere ez gera aideologikoak. Ez, ideologikoa den, ideologia den dugu, baina ideologia dana daude, ez daude. Ez dakit kritikaren bat edo jaso duzuen, edo ez? Nik ez dut entzun oraingoz, ez dakit, neri personalki ez diate esan, agian egon izan da horrelako zerbait, bazterretan, baina, bueno, hartuta zeintzuk diren kideak, lehen batzuk irakurri ditut, esango nuke nik Jakiunde erreferentzia bat nahi duela bilakatu. Erreferentzia bat izan, gizartearekiko. Eta gizartearekiko esaten duenean da gizarteak dituen, ba, erakunde, beste erakunde askorekiko. Ba, gobernuarekiko, baina gobernu esate duena Euskal Herriko gobernua, Nafarroako gobernua, Iparraldeko Kontseilu Regional, ero dagokiona han, dagokion instituzioa, baina baita ere guk hemen ditugun beste hainbat estruktura lokalekiko. Gipuzkoako diputazioa esate baterako, Gipuzkoako diputazioak ia honezkero deitu egin du Jakiunde, parte hartu dezan, oain egiten ari den, Gipuzkoa gehi hogei hausnarketa prozesuan aholkulari bezala. Orduan, erreferentzia oso da importantea izatea. Goi mailako erreferentzia erakundea behar du izan Jakiunde. Beraz, erreferentea behar du izan, baina kontuz, ez gidari. Gidari hor politikook eta gizarte eragileak dira. Jakiunde ez da gidaria, da erreferentea. Aipatu duzun bezala, ze nolako harremanak, orokorki, ze nolako harremanak dituzue, ba, instituzio eta erakunde publikoekin? Nola kalifikatuko zenuke edo? Orain diputazioarekin, Nik goxoak esango nuke. Goxoak. Bai, noski, jakina. Kontutan har ezazu gu handikan jaio berriak garela, 2 urte baino ez dugu, eta aurreneko gobernuak, bueno, jaiotzen ikusi gintuen, nola jaio ginen ikusi gintuen, eta oraingo gobernuarekin lehenengo harremanak izan dira ja, eta nik uste dut oso bide onetik doazela, gobernuak ere ikusi du Jakiundek duen papera, Jakiundek duen betebeharra, gizarte honetan, bueno, esaten nuen gobernua, esaten nuen ari nintzen, Euskadiko gobernua. Bueno, esan dizut, esan ditugula harremanak horiekin, eta, oso harreman onak dira. Eta beste horren beste esan behar du baita Nafarroako gobernuarekin ere bai. Hau da, Hau ekimen hau, Eusko Ikaskuntzak egin zuen akademia sortzeko, aurreneko lehendakariak, Ibarretxe jaunak, sustatu egin zuen noski, Miguel Sanzekin batera, biok ados zeunden, akademia holakoa oso garrantzitsua zela, eta horregatik sortu egin zen Jakiunde Akademia Eusko Ikaskuntzaren ekimenez. Iparraldeko agintariek ere gauza bera ikusi zuten, eta haiek ere sustatu egin zuten akademia honen sorrera. Gaur egun, Nafarroan ez da gobernua aldatu, eta beraz harremana beraiekin ildo hortatik doaz, adiskidetsu, baina Euskadin gobernua aldatu egin da, eta gure harremanak beste gobernuekin Diferentziarik ez. Diferentziarik, bueno, diferentzia badira, pertsona diferente direlako, baina harremanak igualak dira, gutxienez, zero, gutxienez besteekin genituen bezain onak izan behar duen bezalaxe gainera. Euskararen sustatzearen, helburu hori ere, diferentziaren bat, gobernu honekin edo ez? Ez noski, gobernu honen helburuetariko bat bada euskara sustatzea, beraz hortan ez gaude, nola esan kontra, eta ez da inolako ere desparekatuta gobernuarekin. Guk euskara sustatu egiten dugu, gure bileretan euskara hitz egiten da, gure dokumentuak, elebidunak, ez bakarrik elebidunak, hiru hizkuntzatan gutxienez, idazten ditugu, bai, bueno, lau esango nuke nik, euskera noski, gaztelera frantsesa, eta agian ingelesez ere idaztea eta aztertzea pentsatu egin beharko genuke, eta badago euskal diaspora bat, zeinen, hizkuntza lehenengoa askotan, ero bigarrena ingelesa beroi da, eta diaspora hori bai Nafarroatik, bai gure komunitate autonomotik, eta baita iparraldetik joan egin da. Eta badute beste hizkuntza bat, euskeratik aparte, noski, ero frantsesetik aparte, ero gazteleratik aparte, badena ingelesa, eta hori ere, guk ez dugu inolako eragozpenik ikusten gure hizkuntzetariko bat ere izan dadila. Baina, jakina, euskera da gure berezitasuna, euskera dagoen hedatuta, euskera da, hedatuta dagoen lurraldeetan jakiunde eratu da noski, eta euskerari, atentzio berezi bat egin behar diogu, atentzio berezi bat, ez du esan nahi besteei atentziorik ez diogula ipini behar noski. Honi berezia. Gizartea ideia eta informazio nahikoa daukagun, jakiunderi buruz, beharra eta berezitasuna ikusten duen, badaude prejuizioak edo aurreiritziak gizartean, agian elitista edo partidista dela irudi litzaidake. Elitista. Bueno, bai, bueno, eske jakiundera izan daiteke horrelako aurreiritziren bat, edo ez dakit, Beste akademiei ere gertatzen zaien bezala, ez? Bueno, beste akademiei ero futbol taldeei bestelaxe, ez da? Osea, Errealeko jokalaria ezin du inor edonor izan, hortarako ez dago hemen lista bat apuntatzeko eta ni Errealeko jokalaria izango naiz. Hortan esan daiteke Erreala ere batzuk pentsatuko elitista dela, ez da? Jo, aizu, ba, Gipuzkoako, futbol jokalaririk onena dodean. Elitista da hori. Ez dakit, ez dut uste hola kaleko jendeari galdetu egiten badiozu esan zaizu, Erreala elitista al da, ba, lehenengo bilatuko dizute nahiko arraro pentsatu zenek, ze nondik noa datorren, ez da, galdera horrekin. Eta bigarrena da, elitista zentzu hortan, ez dela, baina bai noski, kalitatea eta, nonbait maila personal altuko kideak dituela jakiundak agian gaizki dago hori nire honek esatea, baina tira. Baina batez ere horia gobernuak ere sustatu egin zuena jakiundek eta, bueno, gobernuek sustatu zutena jakiunde eratu zenean, jakina, gobernuak eman egiten ditu hainbat sari, bai zientziatan, bai humanitateetan, bai arteetan, bikaintasuna nabarmentzeko gizartearen aurrean. Bueno, behin saridun horiek dituela gobernuak, orain bigarren fasea saridun horiek aprobetxatu nahi ditu. Eta nola aprobetxatu? Bueno, bildu horrelako erakunde pluridisziplinarra, ero diziplina anitzekoa sortu, eta, eman lan bat, bueno, eman lan bat, baina lana da hori oso generala, egin zazue hausnarketa, egin zazue zuek zue lana. Hori nik uste dut oso logikoa dela, gobernuak bere sarituak ero bere saridunak aprobetxatzea, bestela. Eta nola egiten duzute? Azkenoko batzarran uste dut, azaroaren 20an Gasteizen ospatu zela. Bai. Hor kide berriak inbestitu zenituzten, ez da? Bai. Batzar berezia izan zen horregatik, lehenengo ampliazioa egin zen Jakiunderena. Ordura arte ginen 21 gehi 6, zera kide, 27 beraz jakitun, eta orain 45 gera. Beraz, ampliazioa nahiko handia izan zen, eta horregatik nahiko berezia izan zen alde hortatik. Baina Jakiunderen lana egiteko modua da akademiak egiten dutena, jakina, lehenengo barne diskusio bat egoten dira, txostenak doaz prestatzen, komisioak formatzen dira, formazio, bueno, komisio horiek egite dute bere lana, eta behin hoi borobilduta dagoenean, plenora doaz, batzar orokorrera doaz, eramaten baitira dokumentu horiek, eta han, ematen zaio onespena, noski, beste, eztabaida baten ondoren jakina, bai ez, ero atzera. Bueno, lehen galdetu dizut ze espero zenuen euskal gizarteak jakien detaz, eta alderantziz galdetuta, zer espero du Jakiundek gizartetaz? Bueno, pazientzia lehenengo. Pazientzia. Pazientzia. Gehiago ezagutzea ere, bai, ez dakit, gehiago ezagutzea, bueno, hori gure lana da, nik uste dut, zuena, bai. guk ezagutzera emango garela, ez dut uste inolako arazorik izango dela alde hortatik. Eta bigarrena da, pentsa dezala, bueno, Jakiunde akademia gaztea dela, oraindikan ere bide luzea duela bere aurretik, eta batez ere, eman diezaiola, bueno, denbora tarte bat bere antolaketa lanak lehenengo bukatu dezan, oraindikan Jakiunde ez dago erabat antolatuta, hori denok daukagu garbi, oraindikan ampliazioren bat edo beste egin beharko da. Eta bigarrenik, bakarrik pentsa dezala hori, 3 urte bakarrik ez dauzkagula, eta akademia, bueno, ez noa esatera importanteenak, baina akademia ohiko bat, arrunta ez esatearren Europan 100 urtetik gorakoak direla. 300ekoak ere, lehen esan dizuedan bezala, badaude. Orain arte lehengo 2 urteetan ze uste duzu lortu duela Euskal Akademia honek, bere jatorrizko helburuei begirada bat emanda, ez? Lehenengo eta behin nik uste dut, Euskal Herriko instituzioen aurrean ezagutaraztea. Esatea akademia badela eta akademiaren garrantzia eta betebeharraren importantzia ezagutaraztea hemen dauden beste hainbat instituzioei. Hori uste dut lortu duela, beraz orain ez gara ez ezagunak, instituzioek ezagutu egiten gaituzte eta badakite, beraien zerbitzutara gauzkatela. Bigarrenik, eta hau ez da bestea baino makalagoa, lortu egin du, agian lehenengo bueno, ez da lehenengo aldiz, zen eta Azkoitiko zalduntxoen, ero jauntxoen zea bilerak eta egiten bai ziren hemen, duela 3-4 bat mende, baina lortu egin du, Euskadi, Nafarroa eta iparraldetik, akademiko izan daitezkeen, akademiko zena eta gaitasuna dituzten, pertsonen bilkura permanente bat. Bilkura ez, gainera permanente bat eta helburu batekin. Hain zuzen ere, akademia lanak egiteko helburua da. Beraz hori dagoenik, orain, importantea da lan horiek egitea. Nahiz eta hainbat egin ditugun honezkero. Akademia honek, egin du kongresu bat, Heziberri programaren aholkulari garrantzitsuena izan da, akademia honek ere, zera esan behar nuen, bueno, egiten diharduenak ere, orain momentuan ere baditu bere lanak, ez da orain hasi behar duen, baizik eta ja martxan baditu bere proiektu bereak, eta hori ere nik uste dut gauzatu dela. Beraz, akademia zentzu hortan dinamikoa da. Eta hori nik uste dut importantea dela. Eta oraintxe bertan, ze fasean dago orain Jakiundek, zertan ari da orain, lanean, beno, ze helburu berriak edo ze erronka berriak dituzue? Bueno, lau bat ero bost bat aipatuko dizkizut. Eta hurrenez hurren lehenengoa izango litzateke aurrekontua konsolidatu egin behar dugula oraingoz. Eta oso importantea da guretzat, lehen esan dizudan bezala, Jakiundek izatea bere nonbait gastu fijotarako aurrekontu estable bat. Lehen aipatu dudan bezala, inolako koiuntura soziopolitiko ekonomikotik aparte. Eta krisia nabaritzen da. Krisian, egia esango dizut, ez da nabaritzen, zen eta Jakiunderen presupuestoa oso da txikia. Da 100 aldiz txikiagoa Espainiako Akademiak duena baino. 100 aldiz txikiagoa. Eta bueno, Euskadin gutxienez, gehi Euskadi egin Nafarroa gehi Iparralde ez gara gu 100 aldiz gutxiago biztanle. Baina 100 aldiz txikiagoa bada. Beraz, zentzu hortan ez dut uste gurea inolako presupuesto handia denik, ez da gutxiegi ere txikia da. Eta alde hortatik krisia ez dut uste asko nabaritu dugunik. Nahiz eta, bueno, nahiz eta ez, eta gainera, esan dizudan bezala guk gehienok gatozela, akademia unibertsitatetik, eta akademia unibertsitate horretan, agian jendeak ez du ulertuko ondo, baina nonbait, diruak ez xahutzeko kultura oso oso sakona dago. Eta beraz hori gure, esaten dudan bezala, nik gure geneetan dago sartuta, beraz goazen inolako lekura joan da ere, ez dugu egiten inolako gastu ikaragarririk. Beraz, nahi dut esan honekin, akademia nahikoa merkea dela. Bueno, beste helburu edo erronka? Beste helburu eta erronka importante bada, sedea izatea, osea, xede bat, etxe bat izatea, ez da, akademia ikusi izan dadin batez ere. Importantea da hori, lehen esan dizudan bezala, orain arte, beste erakundeen aurrean, Jakiundek bere burua ezagutarazi egin duela, baina oraindikan uste dut geratzen zaigula, herriarekiko, herri xumeagoarekiko ere, hurbiltasun hori agertzea. Eta hortarako importantea da, bueno, gutxienez hori da, beste akademiek egiten dutena, guk beste akademien eredutan ere, oinarritzen bai gara, izatea leku bat, non hori agerian egon dadin edo norentzat. Eta orduan hori orain Jakiunde negoziatzen ari da, zein etxe izan. Lehen aipatu dut ere hurrengo ampliazioa, hurrengo jakituna zeintzuk izango diren, gaur 45 baino ez gara, eta ez dakit ze zenbaki izan daitekeen egokia, baina 60tik gora guk uste dugu izango dela, ero izan behar duela Jakiunderen jakitun kopurua. Baina, eginkizun honetan gauzak egin behar dira sin prisa, baina sin pausa. Sin pausa. Gero, jardun espezifikoak ere baditugu orain martxan, zientzia foroa da horietariko bat, esan dizudan bezala lehen G Gipuzkoa, osea, Gipuzkoa gehi hogeiren kontseiluaren, parte hartzen ari da, ez da kontseilu osoa, baina bai parte bat kontseiluarena, Jakiunde. Datorren udarako kongresua antolatuko du Jakiundek, humanitate eta letren, eginkizun zientifikoen balorazioari buruzkoa. Antolatzen ari da izango direnak topaketak, jakitunekin, lehen esan dudan bezala gure nahia da hain zuzen ere herriari, agertaraztea gu geu ere bagaudela eta beraien zerbitzu gaudela, eta orduan, nahi ditugu antolatu topaketak, bai ikasle, bai irakasle eta, maila ertaineko ero baxuko, irakasle eta ikasleekin. Eta gero egiten ari da ere Jakiunde, hau, garrantzi handiko proiektua da, zientziaren egoera Euskal Herrian. Hau da, dokumento bat, hausnarketa oso sakona, zein gure helburua den azken batez orrialde batera, orrialde bakar batera biltzea. Horren atzean datuak,. Estudio sakonagoak eta ikerketak izango ditugu, nahi dituenarentzat eskuragai. Baina gure nahia da gai izan gaitezen esateko orrialde bakar batean zein den zientziaren egoera Euskal Herrian. Eta zientzia esaten dudanean ez da bakarrik zientzia fisiko-kimiko naturalak, zientzia humanistikoak, zientzia politikoak eta baita ere artea eta interpretazioa. Zientzian dena sartzen dugu. Iritziren bat balduzu? Zeri buruz? Beno, ba, zientziaren egoerari buruz, hemen Euskal Herrian. Itxaron dezagun hurrengo elkarrizketara arte, eh? Hori urtebeteko lan bat ero izango da, jadanik hasia gaude, eta orduan bukatutakoan orduan egingo dugu beste elkarrizketa bat eta nahi baduzu monografikoa horri buruz. Eta gobernuen apostua, zientzien arloan eta? Beno, apostu ekonomikoa. Gobernuek egin duten hautua, ze presupuestoak eta Bai, beno, gobernuak, ez dut uste inolako gauza okerrik egiten ari dienik. Jakiunde dagoen herrialdetako gobernuek, hirurek, nik uste dut nahiko politika zorrotza eta zentzuzkoa daukatela gaur egun zientziaren arlotan. Presupuestoak ez dira jaitsi, presupuesto horiek, zuhurtziaz, erabiltzeko, hautua egin dute, eta hori oso da importantea, ez nola nahi, baizik eta helburuak jarrita, helburu horiek bete daitezen jarri dituzte baliabideak, eta kontrolak noski, hori gauza importantea da. Eta batez ere ni neuk gehiago ezagutzen dudan, gure komunitate autonomoan, nik uste dut gobernuaren lana eredugarria dela. Jakiunde kideok zuen artean nola egiten duzue lan? Ze nolako harreman profesionala duzue, edo proiektu desberdinetan kolaborazioak, ohikoak al dira, edo? Bai, lehen esan dizudan bezala, komisioak, gero taldeak, taldeka egiten dugu lan noski, eta gure artean erlazio personala oso ona da. Hori oso da garrantzitsua, guk egiten ditugun bileretan batez ere bi egiten dugu batzar orokor urtean, eta hor aprobetxatu egiten dugu noski gure erlazio personala ere, sakontzeko eta lantzeko, horrelako gauzak ere oso dira importanteak. Eta beraz lan egiteko eragozpenik eta zailtasunik ez dago batere. Denok daukagu, beste jakitun guztion, koordinatuak, koordinatu esan duena, telefonoa eta emaila eta horrelako gauza guztiak, eta gero, baita ere elkarrekin askotan ikusi egiten dugu. Gure sekretaria teknikoak, sekulako lana egiten ari da alde hortatik, koordinazio hori dena aurrera eramateko, eta beraz lana oso da erreza gure artean. Bukatu Lana baino egitea, ez lana, lana Lana beste egitea, baina lana egitea erraza da. Jakiunde barruan edo, jakiundez aparte ere, elkar lan egiten duzue edo Beste hainbat proiektutan eta badugun, bueno, jakiunde barruan, osea, etxe barruan ezin du, jakiunderen etxe barruan hori ezin, ez dugu, handikan egiten ez dugulako oraindik etxerik, baina izango dugu, berandu baino lehenago gainera. Baina bestela nik dakidanez, ez dakit ba, maila profesionalean elkarrekintzari dagoen jakitunen artean, nik gutxienez ez dut beste jakitunekin lana egiten, nere arlo profesionalean, ni neonek. Eta ezagutzen dudanetatik esango nuke ezetz, baina ezin dut esan 45 pertsonen artean, zer egiten duten lan profesionalean bakoitzak. Bueno, bukatu baino lehen, Jesus, zientzia eta artea gizartera hurbiltzeko ideiak badaude, ze uste duzu? Zientzia eta artea, eta artea. Gizartera hurbiltzeko ideia. Ideiak badaude, martxan jarri beharrekoak ere bai. Donostian jarri direnak nik uste dut badirela batzuk eta oso eredugarriak. Kutxa Espazioa da horietariko bat, zientzia gizarteratu egiten duena. Donostian egiten diren hainbat ekitaldi kulturalak, besteak beste, zine festivala eta teatro topaketak eta literatura sariak eta horiek badira importanteak eta horiek gizarteratu egiten dute zientzia. Euskal Herrian egiten den bertsolaritza nik uste dut ere badela artea, gutxienez interpretazioa, eta hori gizarteratuta dago erabat. Donostian egiten den hain justu lana, Donostian gaudenez, eta herri irratia batez ere Donostia inguru honetan zabaldu egiten denez, oso oker ez banago, jakina badauela gauza asko, ez bakarrik Kursaalean, unibertsitate ekintzak egiten direna, baita DIPC-ek, datorren urtean izango den Passion for Knowledge, zera programa hor dago ere, non ez bakarrik zientzia eta arteak gizarteratzeko helburua duen, baita ere zientzia eta arteak beraien artean uztarria eraikitzeko asmoa ere badu. Eta beraz, nik alde hortatik ikusten dut, hiria nahiko dinamikoa dela arlo horretan. Beraz, aukerak badaude eta gogoak dirudienez ere bai, zeren eta donostiarrek oso erantzun egokia eta animosoa ematen dizkiote normalean horrelako ekintza guztiei. Dirua falta da behintzat. Ez da diruaren problematika, ez da... Dirua problema da, baina dirua da baliabidea. Tristeena izango litzateke ideiarik izango ez bagenu, nahiz eta dirua asko eduki. Eta hori ez pentsa, badira lekuak non hori gertatzen den. Hori ez da gure kasua. Jesus Ovalde, fisikari, kimikaria eta Jakiundeko kidea, eskerrik asko gurekin izateagatik. Ondo izan. Ez horregatik, agur. Agur. Bukatzeko eta agurtu baino lehen, gurekin harremanetan jartzeko bi bide, lehendabizikoa Eusko Ikaskuntzako web orria, hiru v bikoitz, eusko gidoi ikaskuntza puntu org, eta bestea helbide elektroniko bat, eusko ikaskuntza a bildua herri gidoi irratia puntu com. Besterik ez, datorren larunbat arte, ondo izan, aio!